Arratsaldeon eta ongi etorri gure saiora, gure jaialdia. Ni Andrea naiz. Eta ni Nora. Ikusentzunezko produkzioko zikloko ikasleak eta jaialdioneko sortzaile eta ekoizleak gara. Gure jaialdia Erandion otsailaren 10 eta 11 ospatuko dugun disiplina anitzeko jaialdia da. Ekoizpen zikloko 2. mailako ikasleok sortu eta aurrera eraman duguna Erandioko udalarekin batera. Erabat doakoa izango da, eta musika kontzertuak, antzerkiak, kirol lehiaketak, txikientzako jokoak, dantza, erakusketa ezberdinak eta jarduera pila bat gehiago izango ditu. Bueno, gaur gurekin hemen ditugu Amuma funk rap taldeko bi partaide, Jorge Varela eta Peru del Hoyo. Eskerrik asko. Eta ongi etorri. Zuei. Eskerrik asko tortzagatik, placer bat da. Eta, bueno, zer modu zaude? Pues ondo, gaur astelena da. Astelena izan arren? Hori, astelena izan arren. Oso ondo. Bai. Eskerrik asko gonbidapena gaitik, jo. Bueno, nola sortu zenuten taldea? Osa, nola hasi zen guzti hori? Hemen Erandion hasi zen, da, kasualitatez. Justo Nor zegoen hemen ikasten? Ni, Ruben... Baina garai hartan be bai? Bai, garai hartan. Ni, Ruben, Ramaio ez, Ramaio igual, Irune, eta ja, bueno. Hori, Ruben da gure taldeko saxofonista eta Irune, beste abeslaria. Eta hemen irura zeudeten hori... Ikasten eta esan zuen Irunek, venga, ingo du banda bat. Reggae banda bat. Hori, arrege. Hasieran. Eta egon ginen hori, egon ginen hor metroren alboan taberna batean egiten hori bilera txiki bat. Zue zeuden justu igual denengo gunean, baina gero ja ensaiora etorri zinen. Hori da. Eta hori, amengo Ramaio dela basu jolea, bera mengoa da, Erandiokoa. Erandion jaio da, bizi da, eta orain ez da Erandion bizi, baina, egon da hemen bizitza oso bat, eta hori, egon ginen, zer egiten dugu, errege banda bat tal, eta al final ni errege ni nada, baina, banda nahiko kuriosoa montatu dugu da uste dut, ez? Hori da, gutxinaka. Hori da. Bai, horren aritik, zuen estiloa oso beizgarria da. Beraz, nola definituko zenukete pizka bat, hori, banda edo zuen segun buruak? Pues, a ver, da pizka komplikatua, igual, hori, esan duzu funk igual da nahi genuena edo hasi ginen lehenengo abestiagaz izan zen funk abestia. Eta gero hori, rapa azkenan nik rapatzen dut eta Irunek bebai abesten du batzutan, baina, rapatzen du bebai. Eta hori, eta gero musika egin ditugu genero ezberdinak, dana rapagaz hori fusionatuta. Bai, bereziki da ahotsetan, ia guztietan askotan rapa, ez? Eta gero, hori, askotan raparen instrumentalak esan dezakegu direla bebai, baina hori, bebai dago funk, bebai dago igual soul lapurtxu bat, R&B, bebai, horrelako gauzak, ez? Orduan, apurtxu bat hori, fusio hori, eta gero, egia da beste gauza batzuetaz, azkenean guk taldean musika asko entzun dugu, musika desberdina bebai, eta bakoitzak bere estiloak edo txikitatik entzun dituen estiloak bebai kartzen ditu, orduan apurtxu bat, hori, kurioso. Bai. Galdetu nahiko genuke zein da zuren abestiaren konposizio prozesua edo zeintzuk izan dira zuen erreferenteak mundu mailan eta Euskal Herri mailan? Zizu? A ver, igual nire referenteak dira danak raperoak eta, baina gehien bat hori, nik rapeatzen dualako eta, baina askotan, ez dakit Mac Miller, ez dakit ez dut zuen, jo que se, J. Cole, Kendrick, ez dakit, horrela rapero perfil bat, igual egiten dituztela gauza ezberdinak, pues mezcla raroak edo Tyler, the Creator, ez dakit ez dut zuen, bai, pues hori, pizkat, nire referenteak amumarentzako, gehien bat, oiek izan dira. Sobre todo Mac Miller izan da referente 100%, en plan, esan nuke asko inspiratu naizela Mac Millerren, eta igual norbaitek nabaritu aldu. Gainera, Mac Millerrek dituen instrumental asko bebai, ditugun abesti batxuen antzekoak izan daitezke. Azkenean hori, berak egiten du rapa, baina askotan igual rap apurtxu bat
leunagoa dena, igual erranbi bai. asko, eta bai, igual beste estilo eta rapatik aterata apurtxu bat, ba, funk, igual guretzako igual referentzia gehiago funk klasikoa modernoa baino, ze badauz funk, o igual, ba, modernoagoak direna orain, ba, Bruno Mars, Anderson Paak denako gauzak, Anderson Paak adibidez bai dela guretzako bebai raparekin zerikusia duelako eta, baina bebai ba, funk, ba hori, klasikoagoa, ba, James Brown, Bee Gees, ez dakit. Bebai, badau, funk edo soul edo horrelako gauzak egiten dituzten gaur egungoko talde batzuk bai, Wolfpack edo horrelako gauzak dutela hori, parte klasiko hori, baina bebai beste zapor bat ematen diotela eta hori bebai gustoko dugu. Azkenean hori. Osea, esaten dugu asko rap, funk, baina gauza gehiagoz dauz bebai. Orduan hori, horregatik egiten dugu. Ez gara hain conservadores, dakit. Hori da. Eta itxiak bez, oza, azkenan tocamos muchos palos, así que... Bai, hori da. Bai. 2022an zehar, ba, hainbat kontzertuetako bira egin zenuten, ater berri EP-arekin, Sol Biscuit. Nolako izan zen esperientzia hori? Ba, ona, ez? Joder. Eta guretzako sorpresa bat, ze gainera berez izan da, oza, banda 2018an sortu genuen, baina berez izan da igual, kontzertuen arabera eman dugu lehenengo urtea, edo bai, ze azkenan hasi ginen, bueno, hori, hasi ginen idazten, baseak egiten, bai. Eta bapatean hasi ginen kontzertuak ematen, eta hasi zen COVID-a... Bai, igual genuzkan 3 edo 4 kontzertu hori konfirmata, eta danak bera. Orduan izan zen, bueno. Eta hori, eta aurten izan da, la hostia, pues hori, ez genuelako espero hainbeste... Bai. Bueno, lan asko egin dabe, bai. Bai, oza, dana autokudeatuta dago, oza, ez dekogu ez promotorarik, ez disketxerik ez ezer, oza, bueno, hori erabaki dugu behingoz, orduan... Horregatik da, hain berezia gurentzako bebai, da, bueno, gu apostua hori egin dugu, eta nahiko ondo atera da, ea aurten no ateratzen den, baina honelako gauzekin bai, honelako jaialdekin, ba, pinta hona deko, egia esan da. Eskerrik asko. Eta hori, gainera leku oso polietan jo dugu, Bilbon igual, 5-6 aldiz jo dugu aurte, igual biotik atera bargara bai, baina hori, ez dakite, Bilboko jaietan kaskagorre konpartzen da adibidez, edo Bilboko kafean txokian, gudalantzakin bat dera, zapatu batean, eta ia beteta. Atletik partido baten, gainera atletik jotzen, gero Robe Estremodurokoa hor miribilan bebai segon egun berean, eta gainera, bueno, gauzak zeuden, eta... Kontraprodukzioa hori ikasar. Bai, igual 300 piku persona gontzirena antxokin, osea, oso ondo, eta gero Nafarrora joan gara, iparraldera joan gara, bebai, osea, Arabara, Gipuzkoa oraindik ez uste dut. Gipuzkoa. Baina, bueno, bai, oso posiko. Bueno, ba, esan bezala, gure jaialdira etorriko zarete otsailaren 11an, gaueko 9etan, eta, bueno, zein izan zen zuen lehen pentsamendua edo ideia hau heldu zitzaizuenen? Ba, bueno, ni proposatu duzia Markelek. Bai. Eta, hombre, pues la hostia, gainera hori aukera, gainera ni hemengo ikaslea naiz, bai, izana, egon naz 4 urte, apa daka. Eta hori, joe, ba, azkenean komentatu zidanean jaialde bat egingo zela hemengo ikasleekin, hemengo ikasleek eginda, eta jode, pues aukera egotea hemen jotzeko, la puta hostia, osea, oso ondo. Gainera ikusi genuen apurtxu bat jakartela eta hainbat ekintza, hain desberdinak danak, gero bebai musikalki, badeko guzor lagunak bebai, ni Mademoiselle ezagutzen dut, adibidez, gero Pagasarri eta Pantxekoekin bebai badeko gor kontaktua, bueno, Reimi bebai. Reimirekin, makina, tío. Eta, bai, eta gainera hori, badeko zue gero, hori, dantza...
mila gauza, oso ondo. Zuengatik ekimen oso ona, bakarrik musika, igual musika ipintzen da askotan kulturalean foko handia eta beste gauzak bat dauza burtsu bat igual apartata eta hori ondo dago, bai. Eskerrik asko. Joder. Eta etorkizunera begira, badaukazue plan zehatzik edo, kolaborazioarik edo kontzertu gehiago edo... Bueno, egingo dugu eskandalos espositorekin. Sí. Ez broma. A ber, kontzertuak badeko guzia ateratzen ari dira, igual ja, honekin Erandioko kontzertuarekin, igual ja dekogu 5 edo 6 kontzertu aurtengo ja planetan, eta ea nola evoluzionatzen den hau, baina igual urte batik bestera kontzertuak konfirmatzen den lehenengo aldia izan da. Hori ez dugu izan oraindik eta izan da urten lehenengoa eta oso ondo. Eta gero kolaborazioak, animatzen denarekin. Izatez bakarrik grabatuta dekoguna, bakarrik kolaborazio bat izan da Nezugazarekin. Ez, gero kolaborazio gehiago ongon dira instrumentuetan, Nezugaza izan da, bai gitarran bai ahotsean, eta gero izan ditugu David perkusiotan dagoela hori, latokokera beste grupo batean, ni nagoela sartuta bebai. Gero gudantzako aizeak bebai, Jon eta Ander, Alain, gero zuzeneko beste kolaborazioak batzuk, hori Gotxon, jende, hori familia polita dekogu bebai zentzu horretan, eta animatzen dena bebai, gu beti gau sorprest jende beria ezagutzen dugun jendearekin bebai, erlazio musikal bat egiteko, eta ojalá, no? Eta, musikaz aparte bebai, jo que sé. Kolaborazio gehiago izan dugu. Eta, jo que sé, arropa edo... Bai, diseinutan, bebai, izan dugu kolaborazioak, arropetan, bai, hori edo. Eta norbaiten nahi badu bebai horretan lagundu, a tope, Baukazu elbidea hor Instagramen. Oso ondo. Azken galdera, esatea ja, zuen musika beti giro ona transmititzen du. Zer uste duzue zuek, edo zuen ikuspuntutik, zer komunikatu nahi duzue musikarekin? Zergatik da garrantzitsua zuentzat? Ez da ida pillar, hau ez. Bai, erakutsi digute, bai. Eso es lo peor. A ver, depende. Igual letraren aldetik, eitzen gut. Igual abesti batzuetan egin ditugu, ez dakit, ni bakarlari bezala bebai egin ditut igual abesti kaineroagoak letra aldetik, protesta edo, ez dakit, beste estiloko rap mota bat edo, eta igual amuma ikusten du gehiago musikalago, pizkat abstrakto abesti batzuetan eta dana. Eta, azkenan hori bebai egiten dugu en parte ondo pasatzeko musika bebai, eta dantzatzeko pizkat. Eta pizkat hori, graziosete, azkenan, hori. Ez gara, serioak bagara, batzutan. Baina, baukagu hori, txispa taldean bebai. Bai, niretzako ona da ez dekogula igual algo que te limita, ez? Beti zentzu horretan ez dugu esan, honetako tematika dituzte letrak egingo ditugu, honelako, beti hildo bat jarraituz, ez? Baina ez dugu... Ez dugu esan, hau ezin da esan, edo hau beto hau ez. Edo musikalki ez dugu egingo hau. Hori da, irekita gauz edo ze gauzetara. Baina, orain arte hori peruk esaten duena, eta musikaren aldetik hori azkenean, badirudi batzuetan, igual distorsioa esartzen ez baduzu, edo horrelako abesti igual tristeagoak egiten ez badituzu, badirudi batzuetan, igual gauzak ez dira nahi serioak, ez? Baina serioak izan aldira, horiek baino gehiago, agian batzuetan, eta hori, gainera egia da funk musika horrelako gauzak giro alaiagoa bat ematen dutela, baina tematika bebai, bitu salsa bezalako horrelako
estilo latindarretan, ez? Igual esaten dutu, hay unas trompetas, unas congas, unas no sé qué, eta gero esaten du, que se me ha muerto el primo, que le han disparado mi abuelo, y no sé qué. O sea, batxuetan da kuriosoa, ez? Baina, bueno, horriek ez du esan nahi. Baina, bueno, bai, apurtxu bat denetarik deko gola uste dut, eta nahiko ondo. Bai. Bueno, pues mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratxagatik. Zuei. Eta ez ahaztu gure jaialdian, Amuma taldeak otsailaren 11an joko duela plazan, gaueko 9:00. Eta bueno, jaialdian ikusiko dugu elkar eta sorte handia. Jo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai. Eta bueno, orain saio honi bukatzeko, bukaera emateko ordua da. Ez ahaztu, hori, otsailaren 10an eta 11an ikusiko dugula elkar Erandion. Eta artista gehiago ezagutzeko, igoko ditugu bideo gehiago. Orduan, laster arte. Bai, laster arte.